Mariaren seme alaba kutxunok aspaldikoa dugu oso gaurko jaiegun hau. Sortaldeko, ekialdeko elizak 6. mendeaz geroztik ospatzen du Maria Birjina doatsuaren jaiotza. Eta guk berriz, mendebaldeko kristauok 7. mendeaz geroztik. Amaren jaioteguna ospatzera bilduz, beraz, Eliz elkartearen historia luzean txertatzen gara gu ere. Eskatoz utxetik, ilara luze baten ondorengoak gara. Eta haien antzera guk ere, amaren aurrean zutik erregu egiten diogu. Erakutse zaiguzu, zure sabeleko fruitu bedeinkatua. Eraman gaitzazu, zure seme Jesusen gana. Baitakigu, amari onelatxu otoitz egiten diogunean, ama Mariak ez diola gure eskariari entzungor egingo. Ez duela gure otoitza utxean utziko. Baina, gaurko egunez, eskatzera ez ezik, mirestera ere etorri gara. Jainkoaren errukia eskertzera. Harriturik, haren aspaldidaniko salbamen asmoa kantatzera bildu gara. Gizadi osoaren eta gutako bakoitzaren aldeari duen erospen lana gaurkotzera. Izan ere, gaurko mestatako otoitzek gogorarazten digutenez, Maria Birjinaren jaiotza ospatuz, salbamenaren egun sentira begira jartzen gaitu Elizaren liturgiak. Egia da bai, kreazioa bere izan zela jainkoaren lehendabiziko salbamen egintza. Eta geroztik, sortuak izan ginenetik, eskutik bestala eraman duela gizta historia osoa aita jainkoak aspergabe, etxigabe, bere herria zentzatuz, onbideratuz, altxatuz, sendotuz eta barkatuz. Baina garaia beteztenean, emakumearen gandik jaiotako bere seme Jesusen bitartez, jainkoak bere salbamen egintza bete-betera eraman nahi izan zuen. Ordura arte, agintzaria besterik etzana, promesa besterik etzana, kumplituz. Gurasoi agindutakoa semeengan betez. Eta hori guztia gainera, jainkoak hain gustoko duen eran, bere modura, giza logika hankazgora jarriz. Bitartekaritza ahulenak baliatuz, txikiak eta apalak aukeratuz, etxegileek baztertutako harria giltzarri bihurtuz. Horrela aukeratu zuen Maria, Nazareteko neskatxa apala, bere semearen ama izateko. Horrela aukeratu zuen Jose ere, gizon zintzoa, Jesusen aita orde izateko. Eta horrela aukeratu ditu, gizaldiz gizaldi, munduarentzat ezer ez direnak, ezer gutxi direnak, belaunaldi guztiei beren maitasun xamurra erakusteko. Beraz, Mariaren jaiotzarekin, era guztietako pobre, txiki eta pekatariak itxaropen aldi berri bat hasi dute. Bake garai bat argitu zaie horiei guztiei. Maria aukeratuz, munduko ahuleria bere egin baitu jainkoak. Gora jasoz eta salbatuz. Maria, Jesusen ama eginez, txikiak izendatu ditu jaunak berrionaren mezulari izateko. Beraz, senideok, txiki, ahul, pobre, pekatarik garenok, jaso dezagun gaurko egunez burua ama Mariaren jaiotza ospatzean, goizte guztia, salbamen argia,
argi egiten hasi baita guretzat guztiontzat.